Gaur Baztango Batzar Nagusia juntatu da, Baztango Batzar Nagusia udala, Baztango herrietako 15 alkateak, kuarteletako ordezkariak eta mendiko ordezkariaz osatuta dago eta gaur elkartasuna adierazi diegu bertako kidea dien Garbine Elizegi eta Mikel Sobrinori. Garbine Elizegi da Baztango Batzar Nagusiko lehendakaria eta Mikel Sobrino Elizondoko zinpiko alkatea. Uste du positiboa izan dela gaurko osoko bilkura baita Batzar Nagusia, gure mozioa onartu delakoz bietan, eta gainera bueno, ikusi dugu herritarren babesare izan dugula kontzentrazio honetan, horretarako bueno, ikusten dugu bueno, guretako garrantzitsua dela herritarren babesa izatea, eta gure proiektua politikoa ere aurrera ateratzeko indarra ematen digula horrek, ez? Orduan alde horretatik positiboki baloratzen dugu, eta bueno, beste aldetik salatu nahi dugu PNek izan duen jarrera, Batzar Nagusia ez etortzea erabaki duelakoz, eta bueno, gure ustez hori Batzar Nagusiari egiten dion itxuskeri bat dela, errespetu falta bat dela, eta azken finean Batzar Nagusia da baztandar gehien ordezkatzen duen instituzioa, eta bueno, eztabaidarako gelditu beharrean alde egin du, eta horrek erakusten du zein den bere postura, ez? Beti daude demokrazia bueno, demokrazia babesten dutela eta beraiek direla denetan demokratikoak, baina gero eztabaida demokratikoa egin bar denean ies egiten dute. Batzar Nagusiko kideak 32 gera, gaur 21 juntatu gera. Ausentzi nabarmen batzuk izan dira, batez ere UPN taldeak, UPNeko kideek egin dutena. Egon dira lehenago, justu Batzar Nagusien aintzinetik izan den udalplenoan, eta gero ez dira etorri. Ez dute etorri nahi izan Batzar Nagusira. Beraieken bulkatutako eta landutako legearen ondorioa gure herrira etorri danean, beraiek ostrukaren egin dute. Asi que aldegin egin dute, ez dute eztabaidatu nahi izan, berez eztabaida zegokion organoari ukatu diote, Baztango Batzar Nagusiari. Guk argi eta garbi ikusten dugu mehatxu hauek beraien estrategia politikoan barnean daudela, beraiek bultzatu dutela gure ikurren kriminalizazioa, eta bueno, ba, estrategia horretan daude mehatxu hauek ere, ez. Argi eta garbi gelditu da, baztandarren gehiengoen sentimentua zein den, eta hori da, bueno, ikurrina gurea den ikur bat dela, eta beste ikurrekin batera, ba, horiek erabiltzea bultzatzen ditugula herritarrak. Garbine eta Mikeli, besarkadeik haundiena, gure solidaritate haundiena, eta animoak ere bai, segitzeko lanean orai arte. Izin delakoz modu bakarra, irebaziz, olako gertaerak ez da itzen berriz ere gertatu.